bueno, arrazo, nik imaginatzen dut kasetari bakoitzak arrazoi desberdinak izango dituela, ez? Batzuk agian sentitzen dute haien edabidearen presioa, edo haien edabidearen linea editorialaren presioa, ez? Eta edabideak ba, nolabait toke bat eman baino lehenago edo zerbait esan baino lehenago, ba, beraiek aurretik beraien hitzak zentsuratzen dituzten. Beste batzuk agian daukaten influentzia da nolabait Albertok komentatu duen aitzaldian, ez? Nolabait ingelesezko edabide askok eta baita ere Amerikako estatu batuetatik datorren tendentzia hori, non zuk bi aldeak parekide moduan aztertu behar dituzun eta, bueno, ba, eta hor neutraltasun, ustezko neutraltasun batera kutsi behar duzun, eta batzuk neutraltasun horretan galdu egiten dira eta autozentzura praktikan jartzen da. Beste batzutan, ba, agian, zuk elkarrazketa bat egiten ari zarenean, ba, pertsonaren batek esaten dizu zuri konbentzitzen ez dizun zerbait, zuri pertsona moduan, eta orduan zuk pertsona horrek esandakoa, jartzerakoan edo idazterakoan, ba, zentzuratu egiten duzu, ez? Ez delako zuk artikuluan jarri nahi duzunaren zati bat. O ez delako zure, zuk pentsatzen duzun hildo politikotik ez duelako jarraitzen. Arrazoi desberdinak daude. Beste batzuetan uste duzulako, ba, etorkizun batera begira, beste edabidea handi baterako lan egitea nahi baldin baduzu, ba, horrelako artikulak idatzi ostean, ba, ian ez duzu horren beste aukerarik izango.